aste artero etortzen naiz hemen Palestinaren alde borroka pixka bat egitera. Ez dago deus berririk, naiz eta berri asko, egunero daude hilketak, egunero zapalkuntza. Euskal Herriak jasan duena baino aize gogorragoa, Palestina jasaten ari dena momentu honetan. Naiz eta gurea eta hiena ere beti herri zapalduen burruko baten. Egunero hilketak badirela, palestinarrak hilak, eta hiltzaileak israeldarrak. Gaurkoan hil dituzte Palestina laguntzen ari diren poloniarrak eta beste herrialde batzutako laguntzaileak ere.